Amurriok musika lehiaketa sortu du Burribia Kultura Elkarteak, Amurreko udalarekin, Amurreko musika eskolarekin eta Jaraldeekin zen faktoriarekin elkarlanean. Apirilaren 30ra arte egongo da aurkezteko epea eta bi kategoria egongo dira, rock eta metal taldeena eta beste estiloko musikariena. Sailkapenei dagokionez, talde bakoitzak aurkeztuko ditu irabesti, gure webgunean burubiokae.com erregistratu daitezke, hiru abesti bidale behar dira eta bueno, formulario txikitxo bat bete. Hori bukatzean, epea izango da martxoaren 19tik apirilaren 30ra taldeak aurkeztu daitezen. Eta gero, izango ditugu bi astetxo edo, non elkarteak egingo duen sailkapen bat. Ezberdinduko ditugu bi estiloak eta sailkatuko ditugu finalerdietara pasatuko diren talde guztiak. Eta gero, Burribia Kultura Elkartean egingo ditugu lau finalerdi, asteburu bakoitzean bai, bat, eta bi kategoria bakoitzeko. Eta gero finala hemen herrian izango da, ekainaren 15ean, ostirala, non lau talde izango diren. Finalerdietako irabazle guztiek parte hartuko dute bertan. Todo lo que queríamos sobre todo era colaborar con Burribia. Estamos encantados de que existan y me parece que lo que están haciendo por Amurrio es muy interesante. Entonces, como hicimos varias ediciones de un concurso de maquetas hace unos años, pues nos pusimos en contacto, bueno, se puso Goisk en contacto con nosotros y le dijimos que sí a todo. Bueno.